Salbuespenezko espetxe politikak eraildako herritar baten senide gisa, gaur Gasteizen, herri honen historia hurbileko memoria kolektiboaren eraikuntzan, salbuespenezko espetxe politikaren biktimei dagokien zatia falta dela salatu nahi dut. Izan ere, azken hamarkadetan, 35 preso hil dira espetxean, eta 16 senide eta hurbileko lagunek galdu dute bizia errepideetan. Ahanztura besterik ez dugu ezagutu. Horregatik, 12/2006 legea jasotzen dituen giza eskubideen urraketen biktimen errekonozimenduari eta erreparazioari dagokionez urrats eraginkorrak ematea espero dugu. Aurrera pausoak behar ditugu. Sakabanaketaren ondorioz hildako senide eta hurbilekoek jasandako minagatik gehiengo politiko eta sindikalaren aitorpenak bezalakoa. Espero dezagun, hemendik aurrerapen gehiago izatea. Senide garen aldetik, eztabaida lasaia proposatzen jarraituko dugu. Memoria inklusibo eta poliedrikorako bidean guztiok isla gaitezen. Errekonozimendua eta memoria.